Bideoaren sarrerakoan esan dugu, Arresebeitiak bere garaiko zein olerkari zituen gogokoen, Herrera, Balbuena, Zorrilla, Karo eta abar. Euren hainbat idazlan euskaratu zituen. Hala ere, denen artean, dudarik gabe, gogokoen zuenetako bat Calderón de la Barca zen. Jarraian datorren olerkian dioena entzun baino ez dugu egin behar, esandakoa egiaztatzeko. Calderón hilezkorrari. Aurrera errezitalaria. Non da niretzat lira gozo bat? Non min bat leun eta zulia? Ai, baletorkit non baitetik musare maten argia? Neronek ez daukat irudimenik, laburra dut etorria. Goratzeko gizon handi bat, hausaz naiz olerkaria? Zatozte musak laguntzera, non zaudete irudiak? Anotezaren jasotzen ditut zerurantz nire begiak. Non ikusirik hainbeste izar, ziri argiz, txito josiak? Errainu batek zabaldu dizkit adimenaren begiak. Egia zaiek argiak dira, zeru zabal urdinean. Jakitun onak inoiz ilunak ez dira gure artean. Noiz arte iraungo duten izarrak argiz gainean ez dakit. Baina bai gizon batek zeruan eta lurrean. Gizalditxobi utxa dina zaizkio sekulakoa denari. Beko bizitza hau amets bat baino ez zitzaion, bati irudi. Horrexegatik, o Calderón, gaur zara zinez laudagarri, zeru goietan zaudelako, argi eginez lurroni. Izartxo batek ez du uzten, gaua denean ederra, errainutxo bat bidali gabe, ezpada ere lurrera. Zureak gau eta egun ikusten ditut, zabalik mundu guztira, zerurantz berriz, nire begiak heltzen ez diren tokira. Urregorriko luma eder bat eskuan daukazu saritzat, behar handiak zenituelako eginda utzi guretzat. Idazki horien artean, ondo gogoan sarturi daukat, berba neurtuan, honen antzera jarri zenuen egi bat. Ametsa dela edukia, eta ametsa ere ez edukia. Ametsa ahaztea gehituaz eta gurariz nekatzea. Ametsa inor iraintzea, ametsa mundu guztia, txikia honik handiena eta ametsa bizi izatea. Irakurrita hau, ezin ukatu nizun daukadan uztaia, mila betiko lora ederrez zuretzat atondua. Jantziko dizut berarekin gaur horren duin daukazun burua. Zuri begira, harritu dadin mundu bat oso osoa. Noiz gertatu da beste hainbeste? Gaztelar olerkaria mundu guztian agertzea, euskaldunon loraz jantzia. Ez dakit hau den gizonen lana, ez dakit den miraria, ez dakit ezer, baina badakit Calderón dela handia. O espainiar olerkarien artean gorenekoa, zu laudatzen gaur euskaldun bat, oso dago zoratua. Gizon hilkor bat naizen bezala, ahi banintzain gerua. Kantatu diezazudan, omen ederrau. Zurturik lurraz zerua.